ondo dakizuen moduan, ekitaldi ziklo baten barruan gaude. Ekitaldi ziklo honen izenburua herri literatura edo ahozko literatura jarri genion. Gaurkoa bigarrena da, pasaden astian lehenengoa, gogoratuko duzue, egon zineten bat, pasaden astian, Jon Aurrek eta Xabier Amurizak kontaktu eta azaldu zigutela zeintzan kopla eta bertsoen arteko desberdintasuna. Hau pasauta gero, martxoaren 4an, bapateko bertsogintza izango da gaia, eta hori ere nahiko argi dago, gutxi gora bera zei izango da, eta azkena berriz balada edo erromantziak. Gaurko hau, esan behar dut, guk ipini gendula, hemen esku horri egiterakoan ipini gendula bertso paperak, eta nik uste denborarekin konturatu geha, bertso paperak izen hori ez dala oso zuzena Iparragirreri buruz hitz egiterakoan. Gerora, konturatu ginen, Iparragirrek egindako letrak badaukatela zer ikusia bertsogintzarekin, badaukate zer ikusi bai bapatekuakin eta baita bertso jarri edo bertso paperekin badaukate zer ikusia. Baina ez dala egokia kanta hoiei buruz esateko edo behintzat izen horrekin izendatzeko. Behar bada, Iparragirreren letrak izendatzeko asko egokiagoa da kantak, besterik gabe, eta bere lana edo bere jarduna izango litzateke kantautorea. Pixkat, handik 1 urtera etorriko ziren Gontzal bezalako kantautoreen aitzindaria. Hori esan da, besterik gabe, gaurko bi gonbidatuak, Gontzal Mendibil eta Iñaki Irazu, bi artista handi, gure inguruan bintzat dauden handienetakoak. Gontzalek aspaldikoa du Iparragirrekiko debozioa, oain dela 18 urte egin zuan Iparragirre hegalari komedia musikala edo musikal antzestua, eta, esan bezala, aspaldikoa du Iparragirreren zera. Eta Iñaki berriz, Iparragirreren letrak ze gogoeta eragin dizkion kontatuko dizkigu bere poeta zenetik abiatuta. Besterik gabe. Bi artista handi esan du, handia Gontzal da. Gero, bukatzean jarriko gara elkarren ondoan, eta ikusiko duzue esan dudana egia dela. Parabola ezaguna duzue txirrita eta txinaurria. Inurria eta txirrita. Badakizue, uda zen, guztiak, giro ona, eta inurria antxe eman batean, ahalean. Ez dugu zengo jotak ez, inurri oso txikia da, eta ez dakigu kea ateratzeko gai den, baina hortxe eman batean. Eta bitartean, ze egiten zuen txirritak, antxe kantari eta kantari, kolpe zorrik eman gabe, eta egunean bizitzen. Hori da, horrela azten da fabula, ez da? Ondo da? Ondo? Gero, iristen da negua. Hotza, eta inurria goxo dago bere obitxoan. Obitxo
goxoan, bere zulotxo maitean. Antxe dago goxo, eta pozik dago, ze dena betea dauka. Dena betea dauka. Eta ikusi utxean, iaia hain betea dago, bere zul hori, ze iaia jan ere ez du egin behar, ze ikusi utxean ja beteta sentitzen da. Pozik dago, eta bitartean, kanpoan, hotza, elurra, mara, malutak, eta antxe ezin gorrian. Baina, horai izan eduzuet, borreja, irakatzia, ez da? Hala, eta ja amaitzen dut, eta paso ematen dio gontzari, ba ez, zer? Zer, orain, ez dugu irakatzi hori egingo, bai, fabula ezin da, bukatu. Hori ez da bidezkoa. Fabula hori, kanbiatu egin behar dugu. Aldatu, edo gobetu esan, osatu, bai? Eta horretarako gaude, gu hemen. Orduan, hori da lehen atala, bai? Oso ondo. Hasieran oso pozik zegoen bere obitxoan, bere zulotxoan oso pozik zegoen. Baina, esari, teorian, dena zeukan, inorre horrek, zerbaiten falta, zerbaiten utxa sentitzen hasi zen. Eta hasieran ez zen jabetzen zer zen. Baina isiltasuna gero eta gaitzagoa egiten zitzaion, isiltasuna gero eta gogorragoa egiten zitzaion. Eta etzekien, eta halako batean jabetu zen, zer zen, txerrita falta zitzaion, haren soinua, haren kantak, haren soinua, haren hotxa, falta zitzaion, bai? Bizkairaz esan da, falta zitzaion, ez? Falta zitzaion. Orduan, orain prez gaude amaitzeko, bai? Eta hasiera emateko ekitaldiari. Claro, nola amaitzen da fabulau? Claro, inurria ateratzen da bere zulotxotik txirritaren bila, bai? Eta hortxe utziko dugu fabula. Azkena, esan den bezala, zabalik utziko dugu amaiera, bai? Zer nahi duzue? Amaiera zoriontsu gara? Ez gara inbeste rebajatuko. Orduan, hori zen, hor dago, inurria, ateratzen, eta hemen dago, gure txerrita. Zugana Manuela noarian pentsatu uste den ninduala berruak tentatu ikusi bezinekin naiz enamoratu ojalá ez bazina sekulan agertu amorioz beteri esperantzi gabe zergatik egin zina bihotzone jabe zuk esan behartzen dula hemendik